Galder, jakin daiteke zertarako ekarri duzun kutxa hori? Kutxa horretan ekarri dut gaurko gaia. Eta zeiten du hor, gaurko gaiak? Esango diegu teknikoi ia hartzen duten. Bai, hor daude navigazioak. Venga, hartu eta sartu bideoiek. Programa hasi dadila. Bestela hauek kapaz dira bideo horiek gabe ere programa hasteko. Kaixo lagunok, hau albisteak 2.0 da. Hamaika telebistan, astero. Eta interneten. Eta interneten bertan egiten dugun saioa. Gaurkoa ikasturteko azkena. Gaur esango dugu udan zer egin daitekeen. Egonadi orrialde piloa erakutsiko ditugulako. Piloa! Jaiak, oporrak, bidaiak eta bideo gomendio polit bat. Gero esango dugu ze bideo den hori. Baina zarautzen egin dute eta arrakasta haundikoa da gainera. Jaiak, oporrak, uda... Utzi hori. Erakutsiko dugu lehenengoa? Bai, az gaitezen jaietatik. Bai, ze jaiak daude egon be herri guztietan. Eta orain uda da ala sekulakoak gainera. San Juanak, San Ferminak, Carmenak, Madalenak. Enaiz jarriko kontaten, asko direlako gero. Ikus dezagun gai honi buruzko navegazio posible bat. Bueno, hori ikusten dugu kazeta.info, ematen duela informazio handia Ipar Euskal Herrian dauden jaien inguruan, edo nafarroan.com, Nafarroako jaien inguruan, San Ferminak eta bar, asko lantzen duela. Modu berean, ukaberri.netek Uribe Kostako jaien berri eman digu aurreko urteetan, eta espero dugu uda honetan ere horrela izatea. Eta berehala EHZ festivala Euskal Herri zuzenean edo herri bat zuzenean esaten dute. Eta bertan kontzertu mordo bat. Berdin, Barainenen edo Euskal Herriko beste herri askotan jaiak dira non nahi eta sarean ere badute lekua jaiek. Eta batea ere honetan sortu den webgune bat, jaietarako kantarik onena aukeratzeko. Jaiak jarraiteko badugu sare sozialetan jaiak etiketa edo jaiak hitza bera topatzea eta hor, Euskal Herri osoan diren jaien gaineko informazio laburra topatuko dugu. Eta Zarauzkoek egin dute bideo bat bukaeran ikusiko duguna, baina lip dut bat edo txosnak munoan egon daitezen eskatuz. Eta nahiko polita eta arrakastatsua izan da, ez? Jarri gaitezen gu ere bideo hori ikusten. Bideo honen zati bat ikusi dugu, luzea dalako, eta bukaeran ikusiko dugu beste bat. Eta udan, beste zerbait egin daiteke? Udan jaietaz gain, bidaiak beba dira. Bidaiak, bai, bidaiak. Bai. Niri ere asko gustatzen zait kanpoa irtetzea. Hurrengo atalean, horren inguruko orrialdeak ekarriko ditugu. Baina esan behar dut, iaz egon zela, martxa eta borroka edo gaztezareak zuen jaietan atala bezalako orrialdeak, eta orain oso gutxi dagoela euskeraz, eta horretaz kexatu nahi dut. Bai, zerbait behar dugu jaiei buruz, beste zerbait. Bai, arrazoi. Bai. Beraz, erakutsiko dugu adibidez, Txinako horriak edo. Bai, guazen Txinara. Ni bidaiatuko dudan orrialde hauek kontsultatu ditut, eta ondo daude zure kabuz joateko. Zuri hori da gustatzen zaizuna? Bai, niri gehien gustatzen zaidana da nire kabuz joatea. Bueno, baina horrela bilatu behar baduzu bidaia, hotelak, garraioa, zeleku bizitatu, zein dan jatetzerik onena, nora joan arriskua ez da, nora dagoen, non ez dagoen arriskui, baina bueno, ikus dezagun bideo. Bai, ontsi ikusiko dugu. Bueno, hori ikusten dugu adibidez, trenean jo nahi baduzu, interrail.org, hor daukazu, informazio piloa interrailean joateko. Edo ban.de, Alemaniako... Ban? Nora doaz, Alemaniako trenen horria, eta hor dago informazioa, trenez joateko. Edo tipo hau, sit 61 bat, asaltzen duela nola joan Londresetik Bindamera trenez, eta, bere bidaiak kontatzen dizkigu. Baina ez daukagu bukadina trenez joateko, ez da? Ez, baina, hor daukagu adibidez, Lonely Planetek dauka foro bat, bidaien inguruan galdetzeko, eta informazio mordoa adin guztietarako. Eta kanpora joan nahi badugu, baina adibidez brigadetan? Askapena.org antolatzen ditu urtero eta informazioa, eta komite internazionalistak ere ematen digu horren inguruko informazioa.
Ba, nik adibidez aurten Irlandara joan nahi du, zer egin beharko nuke Galder? Bueno, ba, ordo kaso adibidez Irlandanet, euskerazko bidaiak antolatzen dituzte Irlandan, eta bestela ere couchsurfing.orgekin mundu zora bidaiak zaitezke bertako jendearekin sofa bat usten dizute. Niri azken hori oso arriskutsua iruditzen zait. Ze hau bezalako sofa batekin jende kuriosua ezagutu dezakezu, ezta? Beno, baina hau bezalako sofa batean gauza onak egin daitezke. Ez, oso jende arraroa dago munduan, nik hori ez dut nahi. Beno, ba ez baduzu nahi ez egin, horri alde bat baino ez zen. Hau, gure ikasturte honetako azken saioa da. Zuei zer iruditu zaizu, Jakin nahi dugu, ze azken geltokira iritsi gara, eta ez dakigu hurrengo urtean zer egingo dugun. Guri gustatuko litzaiguke uda ostean ere hemen egotea, Baina ez dakigu gauza berriak egin beharko ditugu, adibidez, elkarrizketa gehiago. Bai, Skype telefono bat hau, bai, esan? Bai, ondo entzuten dizut. Eta ikusi be, ondo ikuste zaitu. Bai, bideokonferentzia gehiago egin nahi ditugu hurrengo urtean. Baita herrietako informazio gehiago bildu ere. Bai, hemen atzeko maparekin. Bai, baina kromarekin behar bada. Edo kroma gabe. Baliteke bai. Bueno, estudiora itzuliko gara. Eta esan dizuegun bezala, hemen doa gure 15. saio honetako bideogomendioa. Eta honekin agurtuko gara. Udan ondo pasa eta utzi gaztau. Eta bueltak, amari. Eta bidaiatu. Baita ere. Hori ikusi nahi zaituzte gurrengo saioetan, Bueno, ikusiko dugu zarauzko bideoa. Txosnak, noa, munua izenekoa. Agur lagunok, urren arte, agur. Agur. Txosnezak, ez dago xotxik.